Uriarte Unidas Podemoseko diputatua kongresuan. Roberto Uriarte, egunon. Egunon bai. Eta utziazu galdera zuzena egiten. Haustura behin betikoa da? Apurtu da? Bueno, lehenengo eta bine aur bate beste solaskide eta ba sartu zizkate arian. Ez dakit hautsi gindena ala inoiz esten existitu, badirudi egon diren bitartean egiten negoziazio bat balego bezala, ba badirudi atzoko boletin ofizialan aterazen kontratua, lizitazioa kontraturako egiteko eztabaida Televisión Españolan urrengo hauteskunde kanpainan eta bueno, eta dirudienez ba Alderdi Sozialistak ja kontratatzen ari da kanpaina hori, ez da, orduan, bueno, horrek ematen du aditzera, ba, neurri baten ez dela benetako izan negoziazioa, eta, bueno, ba, izan dela, ez da git, nola baitu orain errelatoa deitzen dioten kontu hori, ez da, eta, bueno, ba, nahi izan dute saldu negoziazio bat egon izan balitu bezala, baina dirudienez, zoritzarrez gaur neoan hau hemen, baina Juantxo López Uralde Euskal Diputatua horregon zen atzoko bileran eta berak hobeto eratzen koluken, baina ikusi duenetik ez da egon inongo borondaterik ez zer negoziatzeko eta bakarrik zen, esan, bueno, eman doainik apoiua gobernu kanpoan jarraitu eta gobernu kanpotik eman apoiua eta guk alderdi bakarreko gobernua egingo dugu eta ez da besterik. Inoiz ez da jakingo, zuk esaten duzun hipotesi hori egiazkoa den, zer gertatuko zen Unidas Podemosek baietz esan zamalio uztailean, eskein iziona orain ontzat ematen zuen planteamentuari? Bueno, nire agidanez behintzat nik dudan zuek esaten duzun bezala hau barruan ez dagoenak inoiz izin dago oso zori jakin, baina nire agidana da egon zela nola bat Alderdi Sozialista proposamen bat egin zuela eta kontraproposamen bat egin ziola Podemosek, logikoa denez negoziazio guztietan nik gutxienekoa eskaintzen dut, zuk gehienekoa alrebez, zuk gutxienekoa eskaintzen didazu, nik gehienekoa eskatzen dut eta bitarteko batera iristen gara, hori negoziazio guztietan nola izaten ez da, baina nola baite bere proposamena egin zuenean Podemosek beste maikideak Alderdi Sozialistakoak altza egin ziren maitik eraman egin zuten papera proposamenena, nola baita trukatu egin zuten papera, izen buru aldatu eta segituan edabidetara, ez da modua den hori negoziazio bat egiteko edo adierazten duen borondatea negoziazio bat egoteko, baina ez zuen denporarik eman ez baietzik ezetzik esateko, batek aurkeztu zuen bere proposamena eta besteak berea proposatu edo aurkeztu zuenean besteek alde egin zuten paperarekin, bueno, hori da dakiguna, hortik aurrera, ba jakin zer gertatuko zen momentu hartan beste erantzun bat, hau da, inongo kontraproposamenik gabe edo negoziaziorik gabe, ba onartu egin bazuten Podemoseko negoziatzaileek, ba nola baita ultimatum bezala, ba beste egiten duen proposamena dagoen bezala hartu, ezer negoziatu gabe, zer gertatuko zen bestak eta aukera hori izango zuten ala ez, baina hori beti geratuko da, ba hipotesien munduan. Baina zure iritziz akatsa izan zen Sánchezen ustaileko eskaintza onartu ez izana Podemosek? Ez, ni ustez akatza da gaur egun politika nora di joan eta akatz gogorren hemen dagoena argita garbi da Iban Redondo jauna Sánchezen aholkularia. Hor dago kakoa ulertzeko zer gertatzen ari den eta nolako problema dauden. Hau da, ez daude beste Alderdi Sozialistako alkate guztiak, Alderdi Sozialistako autonomia guztietako presidente guztiek behar izan dituztenean Podemosen apoioak negoziatu dituzte eta lortu dituzte apoioiek eta sortu dira koalizio gobernuak inongo problemari gabe. Bakarrik dago problema leku baten, bakarrik dago presidente bat eta nire ustez presidente horren problema da duen aholkularia eta ematen dizkion aholkuak eta azken baten alde zaurretik ari dela jartzen ez estatuaren gobernabilitatea baizik nola baita alderdi bat bastertzea edo alderdi bat jokoskampu ustea, gure kasuan Elkarrekin Podemos alderdia ba jokoskampu ustea estatuaren gobernabilitate demokratikotik. Esan nahi duzu, Espainian ez dela gobernu aurrerako irik izango Iban Redondo Donostiako aholkulariaren erruz? Esan dut, persona baten gainartzen duzuzuk porrotaren fokoa? Bueno, nik uste dut pertsona usaiatu dela aholkulari bezala alderdi desberdinetarako, dakizuenez egon da
aholkularitza egiten Alderdi Popularrarena Extremaduran, Alderdi Popularrarena baita Euskal Herrian, proposatu zion baita Euskal Alderdi Jeltzaleari bere aholkularia izatea, eta Euskal Alderdi Jeltzaleak ezezkoa eman zion. Askorentzat egon da aholkularitzan, eta momentu honetan ari da Sánchezen aholkularitzan. Nik uste dut pertsona batek, aholkulari batek berari interesatzen zaiona ez da estatuari edo gobernuari interesatzen zaiona. Berari interesatzen zaio triunfo ikusgarriak ateratzea, eta ez zaio interesatzen gauza normala gertatzea, eta normala da ba gehiengo parlamentario bat osatzea bi alderdien artean, eta 11 milioi botu atzean izango lituzken gobernu bat osatzea izango litzateke normalena, gertatu izan den bezala autonomia guztietan, Euskal Herrian bertan gertatzen den bezala, bi alderdi desberdin idia desberdin dituztenak, baina behar bata bestearen behar izan adu, eta konpondu egiten dira, negoziatu egiten dute. Kasu honetan, alderantziz, alderdi bate planteatzen duena da, beste gunean oso ondo adierazten zuen artikulu baten Garbine Biurrun magistradak, planteatzen duena da, bueno, 11 milioi boturen adierazle izango gara, baina baztertu egingo ditugu, bai liderrak eta bai ordezkariak herritarrenak, bi alderdietako batenak, eta alderdi batek eramango du ordezkaritza 11 milioi botuena, edo gehiengo parlamentario horrena, bat, kide bat baztertu egingo du gobernutik, baina kide hori baztertuz eta bere botu emailearen bere botu emaileen ordezkariak baztertuz egingo duena da gehiengo, gizarte gehiengo horren ordezkaritza bakarra edo monokolorea bera bakarrik eraman, ez da, hori da estrategia dirudienez, zoritzarrez, eta nahiko tristea da ba gertatzen ari dena orokorrean politikan, ez da bakarrik hemen gertatzen ari den kontu bat, ba normala izango litzatekena bi alderdiek dutenean bata bestearen behar izana, ba biek adostea eta biek negoziazio baten bitartez elkarren arteko gobernu bat osatzea, eta ez batek bestea baztertu nahi izatea, apartatu nahi izatea estatuaren gobernabilitatetik, nolabait kordon sanitario deitzen dena jartzea politiko bati. Zergatik da Unidas Podemosentzat errenuntzia ezina koalizio gobernuaren formula? Zergaitik da Euskadiko Alderdi Sozialistarentzat errenuntzia ezina Urkulluren gobernuan egotea? Zergaitik ez dio dohainik ematen Musutruk? Zer daukate gehiago beste alderdietako botu emaileek Elkarrekin Podemosek ez duena? No, zergatik da, esan dut zure ustez beharrezkoa delako gobernu kontseiluan Unidas Podemosen eskua, baita ere fidatzen ez delako Alderdi Sozialistarekin? Galdera hori egiten didazunean neutrala balitz bezala, zergaitik beste alderdi guztiek nahi dute gobernuetako parte hartu, eta zergaitik Elkarrekin Podemosek ez du nahi izan behar hori, eta zergaitik onartu behar du bera gobernabilitatetik baztertzea? Hori da nik ulertzen ez dudana. Nik argudioak emateko aukera ematen dizut, esan dut hemen Idoia Mendia banua, kaso berari egingo ganiek galdera, baina kontutan edukita, eta ez bada horrela zaidazu, baina negoziazio hauen porrota besteak beste gobernu formulazioaren inguruan etorri delako, besteak beste diot, beste ribalima da erantziko duzu, zergatik zen hori eta Unidas Podemosentzat hain importantea izan da gobernu aurrerakoi batek aurrera egite, eta zergatik zen gobernu koalizioaren formula bakarra? Zergaitik da importantea, ez da ganea formula bakarra, behira, esplikatu bizut. Problema asko zer izakonagoa da, problema demokratikotasun problema bat da. Hau da, alderdiek eurak erabakitzen dituzte euren estrategiak eta euren proiektu politikoa. Ezin du alderdi batek beste alderdi baten izenean bere proiektu politikoa erabaki. Hori da problema gogorrena. Unidas Podemosek, kasu honetan, bai bere zuzendaritzak eta bai bere militanteek, bai bere base kontsulta baten bitartez, erabaki zuten gobernua apoiatzeko gobernuan sartu nahi zutela. Logikoa, normalena, ez dana gertatzen leku guztietan gertatzen da holan. Hau da, gobernua apoiatzeko sartu egiten zara gobernuan eta koalizio bat egiten duzu. Ez da gertatzen bakarri leku baten da Portugalen. Hor da gurelako bi alderdi txiki, ez dutenan nahi gobernuan sartu eta euren interesa. Baina alderdi bakoitzaren estrategia alderdiak berak. Ezin dena da alderdi batek beste alderdien estrategiak egitea, ze hori da respetu falta demokraziaren ikuspegitik, respetu falta bere militantei eta bere botu emailei. Alderdi bakoitzak erabakitzen du bere estrategia, baina hau askoz ere gogorragoa da. Hau da, Sánchez ari dena planteatzen eta eren eguna esan zuen, ez du onartzen Podemos gobernuan egotea eta ez du onartzen ez da oposizioan egotea. Esan du, Podemosek doainik ematen badio gobernua eta gobernuz kanpo oposizioan geratzen bada, ez duela onartuko. Hau da, bakarrik onartzen du
Podemos gobernutik kanpo geratzea, baina gobernua apoiatzen. Hori da aukera bakarron hartzen duena. Hau da, ez dio usten, Unidas Podemosi ez gobernuan egoten, ez oposizioan egoten. Hau, benetan oso larria da ikuspegi demokratiko batekin. Nire ustez, baina dirudienez, askok jarraitu egiten dute joko hori eta normalizatu egiten dute joko hori. Ez da, alderdi batek ezin du inoiz, errespetu falta hori izan, beste alderdi bateko botu emailen ganago, eta gure kasuan 200.000 euskaldun baino gehiago eman digute agindua eurek ordezkatzeko, eta ia 4 milioi estatu osoan eman digute agindu hori, eta guk agindu hori errespetatu egin behar dugu, eta gure estrategia, gure ideiak geuk erabaki behar ditu, ezin ditu beste alderdi batek erabaki zer bultzatu beharko genuken. Eta kasu honetan, badinotzut, Sánchezek esan du ez duela onartzen, Unidas Podemos gobernuan egotea, ez da oposizioan egotea. Bakarrik onartzen du nolabait subalternitate paper baten, hau da, nolabait alderdi sozialistaren zerbitzari bezala jartzea gobernu kanpotik eta gobernua apoiatzea gobernu kanpotik. Unidas Podemosen barruan hala ere, koesio irudia ere ez da erabatekoa izan. Udan zehar adibidez, entzun dira hotxak akordio programatikoa onartu beharko litzatekeela ziotenak. No, normala da alderdi guztietan nolako erabaki taktiko bat hartu behar denean edo erabaki estrategiko bat hartu behar denean, logikoa da aukera desberdinak barajatzea eta ikuspegi desberdinak egotea, baina behin baten hori kontsulta batera ematen denean eta baseek erabakitzen dutenean, gehiengo zabalez 70%-ak erabakitzen duenean estrategia bat, estrategia hori jarraitu behar da, ez da besterik ikuspegi demokratiko baten horrek ez dauka zalantzarik. Neuk ere edo edonork izan ditzake bere iritziak, baina eta ze itzi propio daukan baikutza, baizik alderdi batek, organizazio batek, ze erabaki hartzen du. Eta pentsa dezagun, zure iritzi hori zen ala ere? Alderdiak, alderdi sozialistaren Idoia Mendiaren alderdiak erabakitzen badu parte hartu nahi duela koalizio gobernuan Eusko Alderdi Jeltzalearekin, errespetatu egin behar zaio alderdi sozialistak esaten duenari, eta errespetatzen behar zaio alderdi sozialistari, errespetatu egin behar zaio alderdi guztiei. Ez da onargarria inondik inora alderdi bat baztertzea eta nahi izatea behartu nahi ez dituen estrategiak hartzea. Hori askatasun, alderdien askatasunaren barruan dago, konstituzioak ere onartu egiten du alderdi politikoen askatasuna euren erabakiak hartzeko, eta ezin da nire ustez onartezina da baldintzatu nahi izatea beste alderdien aukerak eta behartu nahi izatea beste alderdietako liderrak hartzea euren baseen, euren militanteen kontrako erabakiak. Badago aukerarik, ala ere berriz ere basei galdetzeko? Edo aukera hori agortuta dago Unidas Podemosen partetik? Basei galdetu egin behar diena da alderdi sozialistak ez die galdera egin ze erabaki hartu behar duten, eta alderantziz Unidas Podemosek bai. Ez da egun galdera lortu arte baseek onartzea Sánchezen ultimatumak jarraitu egingo du alderak itenez. Egin da, jarri da, estrategia, erabaki da estrategia, eta erabaki da gainera gehiengo zabal-zabal batez. Orain, hori egin beharko lukena demokraziaren gan sinismena balu, da alderdi sozialistak. Alderdi sozialistak egin beharko lioke galdera bere basei, eta ikusiko luke nola bere baseek esaten dioten Iban Redondok esaten duenaren justo kontrakoa. Nola esango luketen bere baseek guk nahi duguna da koalizio gobernu bat Unidas Podemosekin, eta esango liokete con Rivera no, eta esango liokete con Unidas Podemos sí. Hori izango liokete alderdi sozialistaren botu emaiek, baina problema da ez diela aukera ematen hori egiteko. Asko personalizatu duzu porrotau bai Iban Redondoren figuran, bai Sánchezenean, jakina, Sánchez ez baliz presidente, beste presidente batekin ikusten zenuen akordio baterako aukera? Begira, posibilitate hau ezin gara bizi, errefrabak esaten duenez, balitzeko horretan urunik ez da, ezin gara bizi balitzeko munduan, baina ni badinotzut hau Italian egongo bagina esate baterako, Italiako demokrazia parlamentarioan, eta lider bat dena bere alde eukita, errastasun guztiak eukita, ez balitz kapaz gehiengo parlamentario bat lortzeko, orduan hango errepublikako presidenteak alderdi berorretako, hau da, alderdi sozialistako beste lider bati emango lioke aukera esanik, hau da, lider hau ez dan eskapaz antolatzeko
gehiengo parlamentario bat, aukera guztiak izan da, arrastasun guztiak izan da, baina ez da kapaz, har dezagun beste lider bat alderdi sozialistakoa, eta aukera izan dezala saiatzeko bera. Hau izango litzateke Italian esate baterako ingo litzatekena, baina hemen holako gauzek ez dute funtzionatzen, eta ez da bo posibilitate hori. Orduan, balitzeko munduan eskara mugitzen. Badakigu beste presidente autonomiko guztiak, autonomia guztietako presidenteak eta alkate guztiak alderdi sozialistakoak behar izan duten lekuetan Podemosen edo Unidos Podemosen babesa, denetan negoziatu dute, denetan parte bakoitzak zati baten amore eman du, eta bietan leku guztietan iritsi da konponketa batera. Leku bakar bat hau non esten konponketa batera iristen, eta nik susmoa dut norbaiten erruz izan behar dela, ze logikoa dena leku guztietan, pentsa dezagun Euskal Herrian ohituta gaudela, Euskal Autonomia Erkidegoan beti egon direla koalizio gobernuak, beti egon direla bi alderditako koalizio gobernuak, hiru alderditako koalizio gobernuak, lau alderditako koalizio gobernua dagoela Nafarroan, hau da, ez dagoela inolako problemarik negozazio bat egiteko alderdien artean, baina bat, pertsona bakar bat dagoenean, ez duena nahi inondik inora koalizio horik egin, zehose gaitik izango da, eta nik nahiago dut pentsatzea ez dela bere erabakia, baizik aholkulari txar bat duela bere alboan, eta ez dela bere erruan, nik nahiago dut atea zabalikutze, ba, Sánchez jaunak, jaunaren errua ez dela bentsatzea, baina aholkulari txarrak hartzen dituen pertsonak aholku txarrak hartuko ditu beraren gandik izan. Ez da getik erre, Mikel edo Javier, galderarik egin nahi diozuen Roberto Uriarteri. Iker? Bai, bueno, lehenengo erantzunean aipatu egin du inoiz ez dela existitu akordiorako borondatea. Aukera edo bai, borondatea hori ala da, benetan antzeslan bat ikusi egin dugu azkenengo hilabete asteetan. Ez dakit antzeslan bat izan denola ez, ni izai gustatzen nolako hitzak erabiltzea, ni naiz, ez dakit, nik uste dut giro politikoa mantendu egin behar dila, ez dakit bide egoki baten, saiatu egin behar garela beti zubiak eraikitzen alderdien artean, ni denpora honetan saiatu egin naiz, ezagutzen ditut eta ditudan lagun guztiekin, alderdi sozialistan ditudan lagun guztiekin saiatu naiz alegin guztiak egiten konpontzeko. Orduan nik ez dut esaten, edo ez dut esan nahi antzeslan bat izan denik, baina bai ikusi dut negoziazio batera zoazenean parte batek egiten du, da sindikatuak edo patronalak edo parte batek asko eskatzen du, besteak gutxi eskaintzen du eta gero tartere batera iristen dira. Baina hemen parte batek eskaini du, besteak bere proposamena aurkeztu dionean hartu du papera eta joan egin dira, altzatu egin dira eta joan egin dira papel hori gainera aldatzen. Ez dakit antzeslan bat izan den, baina ez da negoziazioak egiteko bide egoki bat, nire ustez, norbaitek uste badu horrela negoziatzen dela eta hori dela bidea konponbide batera iristeko eta borondatea badago ala ez badago jakiteko, oberena, errazena da, ikustea noiz egiten diren bilerak. Hau da, borondate ona baldin badukazu, denpora guztia aprobetzatzen duzu, zubiak eraikitzen, bi alderdien artean, espazara konpontzen bitartekariak aurkitzen dituzu, nik badakit beste alderdi batzutako pertsona batzuk bere burua eskaini dutela bitartekari egiteko. EAJ-koek, esate baterako? EAJ-koek, esate baterako proposatu egin dute euren burua bitartekari bezala egiteko, usteot lehendakariak berak egin duela, eta ez dute onartu, alderdi sozialistak esan du, ez dute onartu, orduan, borondatea duzunean konponketa batera iristeko, neurriak jartzen dituzu konponketara iristeko, eta borondaterik ez baldin baduzu, aitzakiak aurkitzen dituzu, hartu behar duzun erabakia edo nahi ez duzun erabakia ez hartzeko, bizitza nola izaten da, ez da? Bueno, amaitu egin behar dugu, zeikusten dugu, nik ez dut esaten, gainera kongresuan jardunariekin behar diozuela bere ala, bakar-bakarrik eta entzuleak aiene batean bizi izan duten hau, entzule askok galdera amaitzeagatik, etena behin betikoa da? Nik espero dut ezetz, nik beti, ni baikorra naiz, beti saiatzen naiz, gaur bertan saiatuko naiz, ezagutzen ditudan alderdi sozialistako kide guztiekin hitz egiten, mesedezaten, ez diezaiotela kasurik egin ja gehiago Iban Redondori, ez dadila joan hortik estrategian, mesedez, buru pizka jar dezatela, saiatu daitezela, zubiak sortzen eta konponketa bat ere izten, negoziatu dezagula, ez zirik daitezela bene-benetan, baina momentu natatik,
goizeko lehen ordutik ez dezagula azken egunerako utzi, ez dezagula tramparik egin, ez dezagula neurri baten ja kanpaina prestatzen ari. Guk ez dugu inongo gogorik kanpaina egiteko, ez gara ari kontratatzen ezer kanpainarako, ez dugu nahi kanpainarik, inondik inora. Nahi duguna da gure botu emaileek eskatzen digutena, gure militantek eskatzen digutena, konsulta baten argi eta garbi adera zidutena, eta euskaldunen 186ak nahi duena. Ez da gauza arraro bat, estrategia arraro bat, ez dakit norena zein aldaretagoena. Da, botu emaileek, kaleko jendeak hori eskatzen du. Bueno. Euskal Telebistak berak egindako zerean galdeketan 100 botu emaileen, euskaldun botu emaileen 186ak nahi du koalizio gobernu bat egitea alderdi hauen artean. Zergaitik ez? Zergaitik ez? Hemen txotzeko dugu Roberto Uriarte, Podemoseko diputatua Espainiako Kongresuan. Eskerrik asko gaur goizean Euskadi Irratian gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zeuri aukera emateagatik nire iritziak azaltzeko. Mi esker.